Pasaden ostiralean, PKK gerrilla kurduak armagabetze zeremonia burutu zuen Hego Kurdistanen 1984 urtean hasi zen gatazka armatuak beste bide bat izango du aurrerantzean. Esango dugu ere, 41.000 lagun hil direla gatazka honetan eta bertatik bera jarraitu zuen armagabetze zeremonia hau Igor Zuleika EH Bilduko nazioarteko harremanen arduradunak eta legebiltzarkideak egunon. Egunon. Jakin nahi dugu, nola heldu den gonbidapena ala zein den EH Bildu Kurdistaneraino gerturatzearen zergatia? Bueno, egia da, Euskal Herriko emakume eta gizonok badugula harreman historiko bat Kurdistanekin, oso bide ezberdinetik ematen dena, eta azkenengo urtetan EH Bilduk izan duela 2015ean bereziki hasi zen prozesuan esku bat eman geniela gauza batzuekin, eta harreman estua mantendu dugu mugimendu kurduarekin, eta beraz, oso modu naturalean ailegatu zen, gure kongresuan egondako lagun batek deitu zigun abisatzeko jaso behar genuela gonbidapen bat, oso ekitaldi garrantzitsu baterako, eta horren zain egon ginen jaso arte. Hain zuzen ekitaldian ikusten da nola armakontzi batean utzi zirela, erreintz zirela, ez dakit nolako izan zen jardunaldia bertara heldu eta zer egin zenuen? Egia da horrelako ekitaldiek daukatela sarma berezi batez bideoan ikusten ditugunean eta bertatik bertara bizitzen ditugunean, baina horreino ailegatzeko prozedurak izaten direla denetarikoak, ailegatu ginen Hego Kurdistanera, toki batera eraman gintuzten, eta bertatik zuzenean ekitaldia izan behar zuen tokira. Eta egia da, ekitaldia oso neurtua eta adostua zegoela, eta beraz, guztia izan zela koreografia eder bat, oso unkigarria bertan zeuden kurduentzat, azkenean ikusten zeudelako, bere herriarekiko konpromesu maksimoa izan duen jende batek nola egiten zuen beste pausu bat aurrera. Eta beraz, izan zen oso gauza berezia. Aipatu duzu, EH Bilduren kongresuan izandako kontaktu hori, ez dakit denbora tarte horretan, zeremonia heldu bitartean, zakit harremanak nolakoak izan dira, nolako elementuak eta aipagaiak elkar banatu dituzue? Egia esan behar badugu, oso denbora tarte laburra izan da, gonbidapena jasoko genuela, abisua jaso genuenetik eta gonbidapena jaso eta ekitaldira, eta oso gauza logistiko eta hitz egin dugu, aldetu diegu, dena presagoen, laguntzarik behar zuten eserrekin, eta egia esan, haien aldetik jaso dugun eskaria izan da, ailegatzea esaten genuen orduan, esaten genuen aeroportura, eta haiek beste guztia sarduratuko zirela, eta ezin zigutela askoz gehiagorik esan data bera esen publikoa, eta beraz, izan da den apur bat, arrapaladan egindako bidei bat izan da. Pentsatzen dugu ordezkaritza ezberdinen artean, zuen artean ere aipagai nagusienetako bat ere izango zela etorkizuna bera. Nola jarraituko du armagabetze prozesuak? Armagabetze prozesuak ez dauka oraindik biderik marrastua, hau ekitaldi simboliko bat da, bakearen eta gizarte demokratikoaren aldeko taldeak egiten duen PKK disolbatu denez, eta egia da egon zela elementu bakar bat gidoitik kanpo eta izan zen talde honen bozeramaileak eskatu zuela bide bat armagabetzerako eta borrokalarien reintegraziorako hori ez dagoelako momentu sargitua, eta hor badago erronka handietako bat. Pentsatzen dugu, baita ere, Turkiako gobernuak ere zinbesteko neurritza jarri zuela, armagabetzea elkarrizketak hasi ahal izateko, zer espero da elkarrizketa hauetaz? Egia da, elkarrizketak egon badaudela, eta Abdullah Öcalanek jaso dituela Imraliko kartzelan ordezkaritza bateko kideak, jaso dituela ere beste Turkiako estatuko beste ordezkari batzuk, beste alderdi batzuen izenean joan diren pertsonak, eta espero dutena, eta gainera oso pozgarria izan zen larun batean Erdoganek, presidenteak horrela adierazi zuelako, Turkiako parlamentuan batzorde bat osatzea eta batzorde horretara eta sede parlamentariora eramatea Kurdistanen edo kurduen eta turkoen elkarbizitzaren etorkizuna Turkiako estatuaren barruan. Eta egia da ere, armagabetzea aipatu dugula, baina kurdoek behin eta berriro adierazi digute 3 helburu dituztela momentu honetan, 3 gauza garrantzitsu, bat da Abdullah Öcalanen askatasuna, bigarrena preso guztien askatasuna ere, eta 3. zen batzorde hau. Orduan, ulertzen dugu badirudiela itxaropenerako elementu batzuk badaudela.
Hor, 1984 urtean gatazka sortu zenean, Kurdistan aske bat, herrialde berri gisa, zen aldarrikapen nagusienetako bat, aldarrikapen hau, 40 urteren ostean nola gelditu da? Bueno, 1984an zabaltzen dena da, kurdoek zapaltzen dituzten estatuekin daukaten gatazkaren beste etapa bat. Eta orduz geroztik gertatu dena da, mugimendu kurdoak pentsatu duela, badaudela beste alternatiba batzuk, haiek bizi diren erregioan, modu demokratikoan bizitzeko. Haiek zera demokratikoa deitzen diote, konfederalismo demokratikoa, eta haien teoria da posible dela, gaur egungo estatuen mugen baitan, beste mote batetako egiturak sortzea, beste demokrazia eredu bat egon dadin, eta beraz, estatu propioa izan beharrean, gaur egungo mugen barruan, beraien soberania eta bizitzeko eskubidea errespetatua izan dadin. Baita ere, zehazki, ondorietako bat ere badira presoa, Abdullah Öcalan bera preso dago, aipatzen zenuen helburuetako bat ere dela bere askapena eta preso diren gainontzeko burkidena ere, zakit, egon zen, Öcalanen inguruko erreferentziarik edo armagabetze zeremonia honetan, ze urte askoren bueltan, bideo batean ikusi ahal izan da, armagabetze zeremonia aldu artean. Bai, egia da, gero nik kanpotik irudiak ikusten, argitaratu dituzten irudiak ikusterakoan, ez zela ikusten, baina adierazpen egin zuten gerrillarien gainean, pantalla elektroniko erraldoi batean Abdullah Öcalanen argazkia jarri zutela. Eta oso deigarria izan zen, jarri kendu ibili zirelako minutu batzutan, eta azkenean adierazpena Abdullah Öcalan bertan, argazkian zegoela egin zutela. Haientzat erabateko buruzagia delako eta gidaritza politikoa egiten duen pertsona. Eta horregaitik ere da haientzat garrantzitsua Abdullah Öcalanek prozesu honetan rol bat jokatu alizatea eta bere askatasuna ailegatu artean gutxienez Imraliko kartzelatik ateratzea eta gaitasuna izatea agente gehiagorekin harremanetan egoteko. Horrelako prozesuetan ere gertatzen da batzuetan, disidentziak ere sortzen direla, borroka armatuarekin jarraitu nahi ja ere egon daitekela, PKKaren kasuan alakori gerta daiteke, ala guztia kontsentsua dago. Esango dizut egian, nik ez daukate PKKkoak ziren militanteen lagin handi bate horrelako baiestapen erabateko egiteko, baina nire sentsazioa da, eta bertako kidekin hitz egindakoa da, ez dagoela disidentzia antolatu baterako arriskua, egia da, badaudela kezkak eta dauden normalak diren preokupazioak, esate baterako nola garatu behar duten autodefentsa hemendik aurrera baldin eta Turkiako estatuak erasotzen badituen edo, baina erabateko adostasuna dago bide berri bat frogatu behar dutenaren horretan orduan ez dut uste egongo denik disidentziarik. Horre aipatzen zenuen baitare, batzorde hori, Kurdistanen etorkizuna negoziatzeko batzorde hori, ikusita, Erdoganek zer nolako etorkizuna duen herrialdean, oposizioare indartua ere badagola, ez dakit mesfidantzako arrazoiren bat edo egon daiteke, hain justu orain artean bereziki Turkiaren oldarkortasun hori handia izan da. Bai, beti daude mesfidantzarako arrazoiak, eta beti daude momentu txarrak, eta beti daude gobernuak ez daukatenak nahikoa babesik, eta igual hobeto litzateke, baina egia da ere prozesu hauek aukera dagoenean eman behar direla. Eta, kurduak badituzte alde batetik preokupaziorako elementuak, eta beste batzutetik, badaude elementu positiboak ere. Badago eskuin muturreko pertsonei bat, Batxeli izenekoa, urtetan kurdoen etxai amorratua izan dena, eta azkenengo hilabeteetan oso adierazpen positiboak egin dituenak, eta haiek oso ondo azaltzen dute, Batxelik ordezkatzen duela estatu aparatuen iritzia, eta estatuaren zerbitzu sekretuen eta bestelako egituren iritzi animoa. Eta orduan, haiek esaten dutena da, badaudela preokupatzeko elementuak, noski baietz, baina aldi berean badituztela orain arte izan ez dituzten elementu positiboak. Eta esaten duen moduan, beti daude mesfidantzarako elementuak, baina bakea egin behar denean, zure etxaia izan den horrekin egin behar da, eta beraz, derrigorrezkoa da bideak bilatzea. Kurdistan,
Turkiara ez ezik, Irakera ere heltzen da, Iranera baita ere, ez dakit, nola gelditzen da, Kurdistango herriaren batasun aldarrikapen hori, ze bereziki aipatzen da, Turkiako hauzia, Turkiako batzorde hori, baina gainontzeko herrialdek eta Siriako zatitxoak ere zeresana ere izango du. Siriaren iparekialdeko autonomia dago, osatua eta martxan dagoena, prozesu honek ez dio ikutzen autonomia horri. Haiek badute oraintxe bertan eta martxan dagoen beste negoziazio prozesu bat Siriako gobernu zentralarekin, eta sinistu idazue ez dela batere prozesu erraza. Irakeko Kurdistanen badago autonomia bat, eta oso soberania tasa handiak dituena, de hecho, bisadoa eskatzen zaio zuzenen autoridade horri, eta ez Irakeko gobernuari, eta Iranen egoera oso komplikatua da, haiek Rojalat deitzen duten eskualde Kurdistango eskualdean, egoera oso komplikatua da, Kurduen kontrako represioa oso bortitza da, eta gainera, Israelek Iran erasotu zuenetik, egoera oso komplikatua da lurraldean, eta beraz, badituzte preokupaziorako arrazoiak. Eta kezka horietaz arago batasunaren aldarrikapena nola gelditzen da? Haien hitzetan, lurralde bakoitzean konfederalismo demokratikoan aurrera pausoak ematen diren heinean, Kurduen arteko harremanak handituko dira. Esaten duten argita garbi ere da, mugak haien lurraldean inposatuak direla eta haiek errespetatuko dituztela lau estatu hien mugak, baina haien arteko harremana ez dutela muga horietara mugatuko. Eta beraz, ez da batasun, ez da estatu batean elkartzearen eztabaida momentu honetan, baizik eta lurralde bakoitzean ahalik eta aurrera pauso gehien ematearen bideari heldu diote. Pentsatzen dugu ere, bertan zeundela ere bururatorriko zitzaizula Euskal Herriko armagabetzearen horitzapena, egon da parekidetasunik ala ezberdintasunik? Egon dira parekidetasun eta ezberdintasunak prozesu guztietan dauden moduan. Azken finean, Euskal Herriko prozesua beste prozesu batzuetatik ere edan izan zuen, Ipar Irlandan edo Irlandako iparraldeko prozesutik, edo Hego Afrikakotik, eta egia da, gure prozesua ja pasadenez, pasatzen dela irakurtzeko prozesu horietara, ez? Eta, zeuden parekidetasuna handiak, baina haien prozesua da, eta haien terminoetan egindakoa, orduan, badakit oso anekdotikoa eman alduela, baina niretzat irudiaren kontrola, oso zeinen garrantzitsua den narratibak osatzeko hori ekartzen zidan gogora, ez? Azken finean, ara ekitaldira llegatu ginenean, telefono mugikorrak eta ordenagailuak kendu zizkiguten bermatzeko irudien edizioa kontrolatua izango zela. Eta horrek ekartzen zidan gogora ez nola gurean ere narratibaren inguruko bataia oraindik bizirik dagoen eta ze garrantzia duen horrek. Eta naizi eskainetako elkarrizketan ere esan duzu, Europatik joandako hautetsi bakarrak zu eta Alemaniako beste bat izan zaretela. Atentzia, deitu digu honek, zakit, ordezkaritza Europarra murritza izan da. Lehenengo eta behin, markamen eskatu behar dut, han elkarrizketa gararekin naizekin egin nuelako justo ekitaldia bukatuta eta jarraian, eta momentu horretan ez nekien nirekin batera Dielinkeko bi diputatu zeudela ez bakarra, eta hietako bat alderdiko presidentea zela. Niretzat izan zen, han kotxe batean agertzen zen aleman handi bat, eta galtu nun zein daut, esan ziaten, diputatu aleman bat, eta ez nuen aukerarik izan, eta gero ja, ekitaldia bukaturakoan, eta bertan egon ginen tokian egon da, hitzagiteko aukera izan genuen. Egia da, deigarria egin zitzaigula guri ere, oso azaldu dizudan ez sarreran, oso denbora gutxian jaso genuen gonbidapena, Fernando Barrenak adibidez ere Parlamentu Europarrean jaso zuen, eta Fernandok ezin zuen etorri ostegun horretan Ursula von der Leyenen kontrako zentzura mozioa bozkatzen zelako, eta ulertzen dut beste hainbat eurodiputaturi ere gauza berdina gertatuko zitzaiela, baina egia da oso sarrera kopuru mugatua zaukatela, oso gonbidapen kopuru mugatua, eta haiek ere, hautatu dituztela haientzat hurbilekoak eta hor egon diren kideak, eta hori bat da guretzat, ez, Euskal Herria Bildu gonbidatu izana. Baixetasun guzti hauekin gelditzen gera, Igor Zuleika EH Bilduko nazioarteko harremanen arduraduna eta legebiltzarkidea, eskerrik asko goiz honetan gurean izan eta azalpen guzti hauengatik. Eskerrik asko zuei, bai.